Gaueko 12:00 pronostikoak betez, 22 eta 12 irabazi diete Amianok eta Eskirozek, Dario eta Lozari Hendaiako Daniel Ugarte pilotalekuan, binakako B-serie txapelketako final laurdenetako ligaskako 11. jardunaldiko lehen partida izan da gaurkoa, eta Irungo aurrelariarentzat eta Makirriain Ezkabarteko atzelariarentzat izan da garaipena. Gogora ezagun aurreko jardunaldian Dariok eta Lozak irabazi egin zietela Buñuelen Salaberria eta Gaskueri, eta Amianok eta Eskirozek berriz galdu egin zutela alde oso murritzagatik Lizarran, Zubizarreta eta Arangurenen aurka. Bibikoteak aurreko jardunalditik ez ezik sailkapenean ere oso premia ezberdinekin iritsi dira, eta hasiera Dario eta Loza izan dira nagusi, batez ere Dariok hasiera bikaina eman dio partidari, bere erritmoa inposatu du, ezarri du, eta apur bat Amiano eta Eskiroz horren baitan aritu dira, eta naiz eta fin aritu den Dario eta atzean Loza ere bermearekin ikusi dugun, behar bada Carmelo Lozarekin zeuden gaurkoan zalantza gehienak, azken finean Hendaiakoa bezalako pilotaleku batean eta jokatzea ez da sekula erraza atzelari batentzat, are gutxiago profesionaletan aurten debuta egin duen batentzat, eta Carmelo Loza fin ikusi dugu, hasiera horretan ongi hasi da, Baños de Rio Tobiako atzelaria, baina gerora asko aldatu da partida. Amianok eta Eskirozek ez dute ez diote partidari aurpegia galdu, Dariok tantoak egin bai, bizitasun hori ezarri bai eta asmatu bai, baina galdu ere egin du, eta horrek egin batean bizirik mantendu ditu Amiano eta Eskiroz, eta 12 eta 9 iritsi dira lehen etenaldira, eta hortikan aurrera Unai Amianok aparteko erakustaldia eman du. Egia da, lehen zati horretan apur bat opari batzuk ere egin dituela Irungo aurrelariak, baina oroar gerora oso bizi, egoki asmatzen aritu da, aurrean ere erakustaldia eman du, eta atzean berriz, esango nuke Eskirozek bigarren zatian Lozak baino gehiago jo duela, Loza baino gehiago izan dela, eta horren ondorioz lortu du bikote urdinak alde handia, alde interesgarria lortzea, hain zuzen ere bigarren etenaldira 18 eta 11 iritsi dira, jada Dario ere pilota dezente galtzen apur bat partidatik kanpo ikusten dugu, eta hortxe azken finean oso bizi Unai Amiano partida hasieratik, baina esan bezala hasieran Dariok bere ritmoa ezarri du, eutsi diote, eta horren ondorioz bigarren zatian nik uste Dariok ere esku horiek ez dakit oso fin zituen, kontua kontu Unai Amianok erakustaldia eman du, erabaki hortasun eta nortasun handiarekin jokatu du, eta azkenerako partida 22 eta 12 amaitu da, funtsezko puntua zen, eta gaur Unai Amianok herritik hurbil, kilometro batzuetara besterik ez, Irun eta Hendaia artean daudenak, eta herritik hurbil erakustaldia eman du, eta asko balio duen erakustaldia izan ere une honetan. Dario eta Lozak 9 punturekin jarraituko dute, 11tik 9 irabazita, baina Dariok eta Eskirozek 5. lortu dute, Dario eta Eskiroz, Amianok eta Eskirozek 5. lortu dute, eta honen bestez 7. postua 2 garaipenera dute, horrek esan nahi du arnasa sakon hartu dutela gaur, eta behar bada beste neu kalkulatzen du bintzat beste pare bat partida edo irabazi beharko dituztela, baina hala ere hortxe daude, sailkapenean arnasa hartuta, sailkapenean ongi kokatuta, eta orain hartutako konfiantza hau islatzen duten hurrengo jardunaldietan ere. Gogora ezagun beraz, Amianok eta Eskirozek 22, Dariok eta Lozak 12 Hendaian.